aldizkari txiki edo herriko edo eskualdeko aldizkariek edo prentsak daukan gauza, jende gutxira heltzen zara agian, baina era berezi batez heltzen zara jende horrengana, eta agian jendeak kariño gehiagoz edo irakurtzen du honegatik edo besteagatik hori. Kasu honetan, eskualde konkretu batekoa izateagatik eta euskaraz izateagatik. Hasteko, euskaldunok edo beste informazio iturri bat ukitzeko, euskaraz dena, honetaz edo besteaz, ez? Eta gero, jakina, euskaraz izan da, eta horrela euskal kultura eta horrela gehiago agertzen da, eta hori euskal kultura edo horri bai zailtasunak dauzkala batzutan, askotan, medio handietan agertzeko, hor agertzeko, ez? Eta euskal komunitatea apur bat batzeko, ez? Kultura arloetan edo, medio handietan eta erraldunetan aurkitzen ez dituan gauzak aurkitzea, ez?